Ongi etorriak Moodle ikastarora. Badakizue urtero egiten dudala formazio bat online edo. Aurten jarri dut Moodle, behar bada oso gutxi ezagutzen delako eta oso potentea delako. Normalean erabiltzen dugu Classroom gure gelak kudeatzeko. Moodleek ematen du aukera askoz gehiago, askoz potenteagoa da, baina noski baitare komplikatuagoa. Ikastaro honetan saiatuko gara ikusten behintzat, oinarriak edo, nola sortu gelak eta nola kudeatu gelak eta bar. Lehenengo pausoak Moodleekin hasteko. Gero Moodleen sakondu alda asko eta egin aldira gauza desberdin pilo bat. Sakatzen baduzu estekan, utzi dizuen estekan, bidea utziko dizuet hemen Moodleen eta bidaliko dizuet korreoz, baten bat sartu ez bada oraindik, ikusteko nola sartu edo arazoak baditu konpontzeko. Berbada esteka horretan sakatzean, edo etorriko zarete horri honetara, eta orduan egingo duzuena izango da acceder, gaude ja hemen Moodleen, eta beti egin behar dugu lehenengo gauza da acceder. Sakatzen badugu, joango zarete, logeatzeko pantailara. Berbada, estekarekin zuzen etortzen zarete ona. Ni logeatuko naiz nire datuekin, nahi baduzu esakatu recordar nombre de usuario eta acceder. Lehenengo pantailan ikusiko dugu pizkatxo bat lehenengo bideo honetan zer dagoen pantailetan eta zer den importanteena gero hasteko lanean. Badaukagu eskerreko menu bat, badaukagu erdiko pantaila eta hemen bertan publikatuko ditugu gure lan eta material guztiak. Antolatu aldugu hemen dagoen moduan pestainak erabiliz, edo badaude beste erabatzuk antolatzeko. Lerrota jarrita gaiak eta bar. Joango gara ikusten poliki-poliki hori dana. Eta gero hemen badaukagu gure erabiltzailearen hori izena eta menu txiki bat. Horrein ikusiko dugu, hemen beste menu txiki bat, eta hemen aktibar edizion botoia importanteena dela, noski. Sakatzen badugu aktibar edizion, hori da egin behar dugun lehenengo gauza beti, orain, bitu nora aldatu den pantalla, eta hemen joan alnaiz da gehitzen materialak eta bar. Añadir una actividad a un recurso, editar izenak aldatzeko eta bar. Joango gara poliki-poliki ikusten. Orduan, lehenengo gauza izango da beti, aktibatu edizioa. Orain nirea dago gazteleraz, jarriko du gero euskeraz, ikusiko dugu nola. Hemen, botoi pilo bat dago, baina batez ere ikusiko ditugu importanteenak behintzat bideo honetan. Moodleen sakatzen badugu, joango gara gure lehenengo horria. Participantes izango da ikusteko zeintzuk dauden gela horretan sartuta, ikasle guztiak. Gero ikusiko ditugu filtroak eta bar. Insigniak, erabili aldira, ez dakit erabiliko ditugun. Ikusiko dugun nola horrelatzen den ikastaroa. Pizka bat jolas moduan emateko sariak eta bar. Kompetentziak, kompetentzia bidez lantzeko edo kompetentziak aplikatzeko ikastaroan eta kontutan hartzeko. Kalifikazionez noski izango da notak, hartzeko eta nokatak eskure izateko. Hemen izango ditugu gai guztiak, jarraian, eta gero hemen, area personal eta bar, eta pagina principal, hemen daude, bueltatzen gara gure Moodle osoaren lehenengo horrira, hor daude ikastaro guztiak edo, berritzegunekoak eta bar, eta berriro bueltatuko gara Moodleera. Area personal barruan egongo dira gure datuak, hemen eman du arazoren bat, baina normalean hor egongo dira gure datu personalak. Egutegia bat sartzeko eta hor bertan jartzeko, ekintza batzuk edo. Archivos privados eta banco de contenido, izango da, ikusiko dugu aurrerago. Banco de contenido material batzuk izateko hor gordeta, mis kursos barruan agertuko dira ditudan guztiak, bakarri daukat bat, Moodleena, administración del sitio, zuentzat, izango da administrar cursos y categorías, bakarrik kursoak egiteko, zuek badaukazue aukera, gelak sortzeko, kursoak sortzeko, bale?
Orduan, baten batek ez badauka, komentatu. Baina normalean, egondo badin badago, denok daukazue baimena, kurso berriak egiteko. Ikastaroan behar bada bakotxak egingo du bere ikastaroa, bere gela, ikusiko dugu nolako deatu, ez dakite 78 zaudeten, eta orduan 78 gela sortuko ditugu. Aber nolako deatzen dugun, hainbeste gela, eta batez ere nik gero kontrolatzeko egiten duzuena, eta baina, bueno, hemendik egingo duzue ikastaro berri bat, bale? Baina, bueltatzen bagara Moodlera, hemen badaukagu, agregar un bloke, eta blokeak dira, gehigarri batzuk. Informazio bat, hemen albo honetan jarri aldena. Izan alda gutegi bat, izan alda ekintza batzuk, ikusiko ditugu, zeintzuk jarri aldiren hemen, ondoan, nabigatzeko edo beste gauza batzuk egiteko. Hemen editatuko dugu dagoen materialan, gehitu eta editatu eta bar, eta zakatzen badugu hemen, gure izenean, irukiziki horretan, hemen ikusi aldugu gure perfila, notak, mezuak, preferentziaz, eta hemen barruan bai sartuko gara orain momentu batean aldatzeko hizkuntza, eta hemen preferentziaz barruan egiten badugu idioma preferido, aukeratu aldugu euskera. Guardar cambios, eta badaukagu jarrita euskeraz. Batzuetan ez dakit ondo da bilen ala ez, baina ez eta gordetagon, gero batzuetan sartzen zara berriro eta gaztelera aurkitu, baina ikusiko dugu, bale? Eta hor barruan baita ere, baditugu, baldatu eginda, aukerak. Eta irten, bale? Venga, bueltatuko gara ikastarora. Eta botoi honetan badaukagu beste aukera bat ere, eta da aldatu rola honetara. Zuek irakasleak zarete, guztiak irakasleak zarete nire ikastaroan. Batzuetan ez dakit komenigarria izango den ikasleak bihurtzea edo bizitaria bihurtzea. Edo izu baimenik gabeko irakaslea. Badoaz, ordenean, hemen egongo litzateke irakaslea gela sortzeko baimenarekin, edo edizioaren baimenarekin, ez da gertzen, hori da, nik adibidez erabiltzen ari da izena orain. Ni orain dago sartuta, hori, zuek bezala, berdin sartu naiz kontu batekin irakasle moduan, eta ikastaroan egongo banintz moduan, kontu batekin, bale? Venga, bortatzen bagara ona, hemen badaukagu beste menu txiki bat, eta da, iragazkiak egiteko edo filtratzeko gauza batzuk edo, kalifikazio liburu horren sarpenak, ikastetxe maitzak, eta ikaste maitzak. Joango gara ikusten baita ere menu hauek, eta hemen hori berriro daukagu aktibatu, ara desaktibatu edizioa, importanteena dena, momentu batean, hori, hasteko gauzak egiten. Hau da gutxi gora bera, hori, ingurua pantailar ikusten dugula, ezta? Ikusten duzuenez, badaude aukera pilo bat hortik, batzuk izango dira oso erabilgarriak, beste batzuk bada ez hainbeste eta gutxi ukituko ditugu, edo oso aurreratuak direlako, eta joango gara ikusten poliki nola sartu eta nola sortu materiala batez ere.